Kaixo lagun. Gaurkoan, teknologia ikasgaiari dagokion gai bat aztertuko dugu. Egiturak. Lehenik, egitura bat zer den azalduko dugu. Gero, egiturek nolako esfortzuak jasaten dituzten. Eta azkenik, gizakiak sortu dituen egitura artifizial batzuk nolakoak diren aztertuko dugu. Ea has gaitezen. Gure inguruan, edonon aurkitzen ditugu egiturak, naturan bertan, kalean edota gure etxeetan. Batzuk naturan sortzen dira, eta egitura natural gisa izendatzen dira. Beste batzuk ordea, gizakiak eraikitakoak dira, eta egitura artifizial gisa izendatzen dira. Zeiek eman dit aukera, hemen mikrofono aurrian, bellozik irten taitzetan, nahi dudan esan deskutatzeko. Ezan gailuna, argitasuna, ezan gailuna, dena purtzeko, nik behintzat ez dut oroitzen. Baina zer da egitura bat? Hori argitzea komeni zaigu lehenik. Aulki arruntonek bere funtzioa behar bezala beteko badu, egitura bat behar du. Izan ere, egitura bat, gorputzak euskarri gisa duen elementuen multzoa da, eragingo dioten indarrei aurre egin ahal izateko. Helburua, gorputzaren formari eustea da. Egitura batean eragiten duten indarrei, karga deitzen zaie. Kargak bi eratakoak izan daitezke. Alde batetik, karga iraunkorra dago. Gorputzaren pisua bera, denboran zehar aldatzen ez den karga da. Beste aldetik, karga aldakorra. Gorputzak bere pisuaz gain jasan behar dituen kargak. Adibidez, begira, apalategi honek bere pisuaz gain liburu guzti hoien karga jasan behar du. Baina horretarako dago egina, horretarako du egitura jakin bat. Zera bizitzaren sinalen abarmena, zure etorkizuna omen darako ilun, esertifikazioa dugun etorkizun, hartuko gara zenbat erru dugun, berandu baino lentzea zer egin dezan eta zurekin amestu nahi du. Beno lagun, zerbait ikasi ote duzu? Nik ala espero dut. Hurrengoan, gehiago eta hobeto. Ondo izan!